Gaizto launak, ongi etorri azate beste bideo batea. Oingo enten bideoan izenburun ikuste zuten modun. Nire bideoan eta nire kanalaren ingurun itxengot. Eta bueno, ezatia ikusten aizeaten gameplaya Black Ops 2ko zombien partida bat dara. Oinena asmapan izenaz goatzen, ez da indola duen izena. Eta bueno, ez dut berez partidako bentauko zezaizudanen modun. Nire bideoan helburu eta kanaliru inguru zitxengot. Ea ba kanal hau duela 2 urte sortu nun. Eta bueno, urte hartan egon nun lehenengo gameplaya. Hau gaztelania zeon iruzkindua. Eta nahiko putria zen, egia zen. Ze telebista neargazki kamerakin zeon grabauta. Eta oso zatarra zen. Eta kalitate penagarriakin. Kalitate penagarria erabat. Eta bueno, iaz kaptura gaiu bat erozin du, nahiko merkea dana, uste 30 euro inguru kostauzuna, ez behon ez etugu berogeia. Eta grabatzeko beharrezko dien ozea gaiekin totalean 30 euro inguru. Ez du gareztiro dien beste kaptura gaiuen kalitatekin grabatzen, logikoa danez. Baina txarto bez du grabatzen ikusten aizaten modu. Nahiko ondo grabatzen ustez, eta benia merkea da, así nahiko kalitate presio honarake. Sobre todo hazi berrientzat nahiko gomendagarria. Eta esaten nintzanen, ia esazen nintzat bideok igotzen, kaptura gaionekin, doindik honekin zeitzen. Aurreko bideok gazteleraz die, kanal ontako. Ze nun espero alako euskal ikusleko buronia hongo zara. Eta bai, nahiko sorpresa hona hartuet aldontatik. Eta bueno, ikusten ez zuten ez, oin bideo euskaraz itzen nahi naz. Gamerauntziaren zorreraren ondorioz. Eta ne kanalaren tematika nahiko bastante aldatu da. Eta era diferentian zeitut bideokoin. Gehiago editatze ditut, musika jatziet, zen ikuste nahiko ondo gatzen dala ez, musikakin poza gehiago ematiola bideoai o ez da. Hala ere ez badezute gustuko indeten berriketa hau, komentarioetan utzizazuen. Eta hoin pues bideo helburu nagusikin ite ditut, ez? Lehenengo helburua beste askoren artean dakadan zaletasuna zuekin konpartitzea o partikatzea da, bideo jokona. Ze nik earki pasatze bai partida jokatzen detenen, noiz komentatzen detenen, zalako gauzek, oin arte euskara sinezitu denak, nitzako ikaragarria da ez. Eta gero zuek ikustea, komentatzea oia latzea da. Gainea, bideok editatzea guztukoet, hasike guztu bikoitzan nitzako. Bestetik, nire bideon beste helburu nagusia euskara sustatzea da. Ze jarraitzen duzu gehienak gaztek zeate. Eta niko inaet, zoi euskaraz daun edukia eskeni, zeuek ikus eta goza ezazuten. Euskaraz baita bideojoko eta jolazte entekelako ez. Eta gameplayak euskaraz grabatu baita. Grabatu daitezkelako eta kasu ematen bada euskaldun berriak zeatela. Eta pizkat ikasena izuela entzumena praktika hona izuela itxeiten deten euskalkia entzuna izuela ordena delakoa. Bane bideo gordarez. Bakin euskara ez dara zuzena, euskalkia da, euskalki giztien zuzenak. Euskara akademiko bat nahi entzuten ez duzu ikatziko ez ditiko garaien. Baina esaten deten modu, nik bideo euskaraz egiten zituz.
eta ikusi nahi dudat anima honioa zibiu bilatzen. Hoi da, euskaraz dezazuen anima hau gure hizkuntza dalako eta itxitearen garrantzia, euskara itxitearen garrantzia importantea dara. Eta bide batez, youtuberak bazeoten eta bideok euskaraz itzeko aukera bazue, anima hau ez. Eta batu zaitezte komunitate horretara gutxinaka azten egin dala. Eta bueno, launak, hemen bukatutzat emango dugu bideoa. Partida hau lagun batin jolastu nu. Eta ni, bueno, partidaren zati garrantzitsuena o interesgarriena jarri zuen. Dale, launak, hurrengo arte.